Bueno, indala 6 urte, beste talde bat sartu behar zen, orduan, elkartu ginen biharrezko lagun batzuk, eta esan genuen aurrera. Kasinoan gara 360, eta biharistak 50 bat. Indala 6 urte igual ginen 15, gara 50. Gipuzkoan ez dago, halako tokiak ez duzu topoko, ez Donostin, ez Arrasaten, ez, hasi da etortzen jendia, hortarako sozio izan behar zara, matrikula bat ordaindu, da gero 25 euro urtean, gaur egunean dakago bilbotarrak, donostiarrak, bergaratarrak, azpitzitarrak, ermukuak, iten dugu bi tipo txapelketak, urtean zehar. Bat da bihar libre, karambola libre, da bestia da hirubandakoa. San Juanetakoa da, hirubandako txapelketa, da datorren astean, datorren igandean, 16an izango da atxaldeko 5etan semifinala, 2 kontra, eta hortik urtetzen dira 2, 7etan finala. Finala egun horretan? Bertan, hemen izango da, jendea egon behar da izilik, bai edo bai. Da joku bat konzentraziokoa, garbi da, beste batzu bezala, orduan jende asko itzen da bakarrik bihar libre, edo nahiago dabe hango ambientia. Han tabernia eta maizak toki berdinean daz, zarata gehiago da, jendeak artetan jolasten du, xaken jolasten du, hemen ez hau da, tabernia hor dago, hemen ate badakago, da hemen pakea handiza dago, hemen konzentrazioa hobia da. Etortzen bat zara, ez dago lan lista bat edo ez, etortzen zara, norbait da, jolasten duzu. Etortzen bada beste bikote bat edo nahi duela jolastu da maibiak okupata badaz, esaten dugu ordu bat dela topia. Ordu bat edo partida bat 40 karamorlara, más o menos hori, ordu bat. Da gero, lagain behar dozu maixa bestiak jolasteko, praktikatzen. 1, 2, 3, 20 aldiz, bota. Jugada. Praktiko. Bolak mobidu, berrido punto berdinean ipini, berrido saiatu, golpe gehiago, efektu gitzia, fin. Hola da, denbora asko behar dozu ikasteko. Edo praktikatzen dozu asko, dozu baino jende nivel gehiago daukonakin, bestela zaila da, saiatzen zara baina ez da erreza. Behar dozu norbait, zu baino gehiago jakitzea. Bere kontra jolastu da, saiatu galdetzen, komo has tirau esto, zela mota dozu hau, zerratik indozu hau, liburuak eta bideoa badaz, baina takua be, puntiaz badakazu ondo, jai dakazu. Da gero mundu bada, bizikletak bezala eta dana, dakazu tako bat €1, dakazu 3.000 euro, 1, 2 eta 3. Hau da, jakitzeko nor urtetzen da. Neko ondo, flojo, Ricard? Gehien agertzen dana, bandara de vuelta, aukeratzen da, bera urten, edo beste... Vida sozial ditzen dela, ondo pasado, da enredau, txapelketetan, da ondo, disfrutau. Punto. Hemendik aurrera jarretuko dugula bultzakada bat ematen. Da laizter eskatuko, norbait atzetik haber datorren guri... Relebo ematen. Bada, jendia 25 urtekoak eta... bada, sozio dira eta, eko responsableak eta... urtengo da.